Plan honen helburua bizikidetzari buruzko erronka berriei heltzea da, gero eta askolatikoa den Nafarroako gizartean. Datozen urtetan foru komunitateak giza eskubidetan, bakean eta aniztasunean erronka izango ditu, mundu aldakor baten testuinguru globala kontuan hartuta, eta indarkeriaren ororen deslegitimazioan eta gaitzespenean eta testuinguruan desberdinetako biktimei. Plangintza 17,4 milioi euroko urte anitzeko aurrekontua errekoizpena du datozen 5 urteetarako, Nafarroko lehen bizikidetza planetik sortu da, eta bizikidetza politika publikoen hainbat jardura egituratzeko balio du. Planak 3 ardatz ditu, memoria biktimak eta bizikidetza politikoa, aniztasunean elkarrekin bizitzea eta bizikidetza eta giza eskubideak, eta 117 neurri 6 ataletan banatuta. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.